Ai, ama, musika hoentzun eta gorputza dantzan jartze zait, parrandako gogua jartze zait. Ai, ama, ze, gustatzen zaizue? Ba, hortxe gelditu, gaur, egileak bertan edukiko ditugu eta. Nia! Bueno, lagunak, hemen txenao, enautekin da ekainekin, zuen abestik entzun da, parrandako gogoa, jartze zait, ez alda ala. Bueno, bai, zoze. Zuek ensaiota gero, beti parranda mukatzen alde zuen. Bueno, bai, ojalá. Ze arrakazta eukio zuen, ez da? Maketa diak eta irabazi, eta nenga, leku guztitan entzute zaizue. Bueno, bai, tope, bai. Bueno, eta bota. Ez, musika iten, eta zozein berkoa. Hombre, bueno, eta zukalden zemuz moldatze zeate. Hau beto. Zuek zetorri zeate, bastante zeate taldean, zenba zeate? Zazpi, sei, lagun talde bat. Eta zetorri zeate bizukaldari honenak, o ze? Bai. Bueno, elkarrekin ingo deuna da, gozo gintzakin ibiliko gea gaur, ingo dugu gaztatarta txokolate duna, gero koktel bat frutu gorrina, eta hor ingo deuna da, natilatxo batzuk pastela laguntzeko. Taldi berian, ondo pasar, da? Bai, total. Adi lagunak, hasi dantza. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen dakaun osagai hauekin, dakaula gazta krematua, esne gaina, arrautzak, azukria, vainilla darra, txokolatia eta txokolate hautza. Honek ingo dugu gaztan pastela. Hemen dakat moldia, bitu, bale? Eta oso errexaek. Ingo deuna da. Esne gaina gazta krematuak inaztu, azukria ere bai bertara bota, arrautza gehitu, naztu dena, eta binako gazta tarta izango balitz bezala, ingo duna, bueno, gero, baitare, vainillan mamilla botako dio, hemen barruan kabiarra egotea. Sekula era ikusi aldezue, vainillan nadarra. Bai, noiz bai. Noiz bai? Usaitu nola dut usai. Hartu eskuan, hartu. Gaula, pixkat ikutu, eta gero usaitu. Garra sekak usaia, ez da? Bai. Bueno, gero akutziko izue barruti nola dan. Eta gero ingo deuna da, martxan da gaunian, ingo deuna txokolatia urtu, bertan kakaoa bota, eta gero nasketa berea bota, dena bertan sartu eta laberatu. Erraz, bale? Honek ingo deuna da, gaztatarta. Gero hemen dakauna da, azukre eta esne gaina. Hau ingo dugu, nastu, arrotu, eta gero koktelan gainean jarriko dugu. Baina koktela iteko, hemen dakau bai marrubi, masusta, agabilak, ingoitu guna dena garbitu, txukun jarri, puxketetan, eta ontzi baten jarriko dugu ontzen, laranjan asalakin, zukuakin, liman asala eta zukuakin, azukre morenoakin, eta hor ontzen utziko dugu. Ordu betetxe bat ondo etortzen zaigo, frutu dana bere sukuz laga eta xamurra gelditzeko. Gero ontzuratuko dugu, frutua jarriko ditugu, eta esne gaina gainetik. Eta hemen ingo duguna da, krema inglesa bat, egon natillas batzuk. Hemen dakau, esnia eta esne gaina, elkartuko ditugu, ingo deuna da, vainilla adarrakin infusionatu, eta ondoren, ingo deuna da, arrautzetatik horrengo katea. Sekulain aldezu hori. Bueno, bai. Guan ikusi dugu. Eta gerengo deuna da, gorringo arrautzakin naztu, baitale, vainilla infusionatua esniakin gero arrautzeta botako dugu, bertara bota, naztu pixkat, eta natillak itinda utziko ditugu, platera azpi natilla jarri, pastela gainean, eta koktela onduan. Ados? Bueno, bikote, hau esan da lanian hasi behar geha. Eta zuek ingo jasuena da lagundu frutu hau guzti garbitzen, bale? Bale. Marrubi garbitzeko, behitu, nik ideia bat emango izuet. Normalen nola garbitzen dira, eta ja ondo gelditzen dira. Baina honen batzuk txurila eukitzeko bihotza, eta nik gustatzen itena da bihotzoi pixka kentzia. Kentzio bihotz hori pixkat, eta gero egiten deuna da bat, bi, hiru eta lau zatitan, bale? Horrela utziko deu, bol batea botatzen jungo geha dena, eta, behitu, beste bol bat jarriko izuet. Honea bota, garbila da ona, bale? Eta honea bota, asalak eta bihotzak, bale? Venga, bilon artean moldatuko zeate, ez da? Ez jarri buru belarri hor, itzen ibia da, bale? Bueno, eta ni bestalde jungo naizela pastela prestatzen. Bueno, bikote,
Eharra izan da eukizuen arrakasta denboa gutxian, ezta? Bai, egia esan, gu hasi ginen, samazazpi, 18 urte azkagu, hasi ginen etxian sortzen pixkatola espontaneo kiroztak nola esan, eta hola bukatu, guain ja bai beste seriotasun batekin, ez beti bezala lagunen artean eta hola, ez? Bai, Osea, esentzia mantentzen dezue, Bai. eta lagun artean hasi zinaten, esan dezu 16 urte txokin hasi zinatela. Bai, 17. hasi, Bai, amazazpi. urte Nola izan da ibilbidea, osea, hasi, aurrenengo kantu atea, eta ia irabazi. Bueno, ia gabe, markiak eta irabazi, junda bai. irabazi, ezta? Bai. Nola izan zan hori, espero zenuten edo ze? Bueno, Hasieran ikuste dut gustago ginela bezala bastante seguridade gehiago genekan. Ze, gustago ginean presentatu genuakin. Eta lagunei gustatzen zitzaien eta hola, eta orduan zan genuen, pues igual incluso irabazitegu. Ino gero taldekideak bestiak kusi genitun beste Arerioak. finalistako, ja. Bai. Jendeak nibela zekan, eta... Bai. Baina flowa ez. Eske hori jaiotzatik da, hori amonak mateu. bai, azkenean guk dena, sare bai, asko esatut eta nola iraziko du talde batek, zeinak ez dakan instrumentu ikando, ostras, honea, eta berriz, datzo indit, ez. Azkenean musika nahi bentsat iruditzen zai guain aldatzen nahi dela, eta hoi, sortzeko moduak desberdinak dira guk adidez autotun erabiltzegu, eta instrumentu gisa, pues, autotun gabe ez dugu ondo abesten, autotunekin bai, eta jakin inberda azkenean erabiltzen, nino hoi. Bai, eta gaur egun dauden erramientak, erabilin behar diala, eta Bai, aurra eta behar bai. diala. Eta emateu hori, esaten zuen bezala, emateu, o bateria bat, gitarra bat eta bezlari bat ez bado, ezin dala maketa Bai, lehiak bai. eta irabazi, ezta? Osa, hori bai guapo, bino, akit, osa, diferentia, sin más, Diferentia. bakoitza beria. Dudi gabe. Bueno, eta zein da zuen puntu fuertia, zein da zuek egiten dezuen kanta o musika hemen jendia jakiteko pixkat? Ze musika mota egite zuen? Galdera ona. Galdera ona. Nik ez dugu, normalean ez dugu bereizten gure, ez dakagu generoikan bereizia egia esan, osea, gure sortze prozesua izatea, dazkagun bi produktoretako batek produzitzen du oinarria edo basia, Bai. eta horren gainean melodia eta letra sortzen du, orduan. Ordenagailu sortziak mateigun aukera da, edo zen generotako musika indezakegula. Musika doinu horiek zuek sartzen junbertzeate bertan, o nola kudeatzen duzu hori? Normalian izaten da lokalian egon produktoriak indola, Bai? eta orduan, pues, izaten da, o programatikan, ze hortako programak daude gero ordenagailuz produzitzeko, eta programatikan o melodia batzuk bilatzen hasi, pues, piano batekin dola, edo bestela egiten duguna sample bat, ja lehendikan indaun melodia bat hartu, eta gero horren gainetikan base bat izan da. Sample bat esan dezunean hor txintxilika gatu Hoi da. beti, zer dek sample? Ba, zer da hori? imaginatu, abesti Kisen abesti bat hartzen zu, o Pink Floyden abesti bat hartzen zu, Bai? eta lehenengo 5 segunduak. Lehenengo 5 segundu gitarrak, hoi lupeatzen zu, hoi... Lupeatu, osea, bale, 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 egun bale. esplikatzen, Hoi da, Porque pasteleroan hauni, Eta horren gainetikan gero ja Vale. egiten zu instrumental bat. Bai. Pues perkusia gehitzen jozu, o lo que sea. Ze ona. Eta hori adibidez, taldeko denak ibiltze zate hortan, o bada beti baten bat hortan ibiltzen dala eta beste danak jarraitu iten duzio, nola modatzen zue hori? Osea, daude taldeko Hau, taldean bai. gazei zazpi, segun zein zertan dabilen. Bino, taldeko bikiten dute oinarria edo komposatuta batzutan Bai. denen artean de bai. Osa, Nio, momentuan daudenak. Bai, lokalian elkartzen gana, horiek sortzen dugu. Ona. Momentu. Eta beti zazpi berdinak zaudete? Beti baten bat Ez. gehiagotortzea? O batzutan lau, bestetan Bai. 12, o nola moldatzen zate? Hola, xen. Osea, batzutan Bai. lau, eta bestetan 2, eta bestetan 10. 10 tortzen dinean lagunak izaten dira, eta ez dugu asko iganiten. Dana bertan bera gehatzea, ez da? Katxila, mar. Jende gehiago batzutan bat kalteago izatek, ez da? Bai. Katxila, mar. Bueno, eta lokala nundak azu, nun moldatzen zuen hau guztia? Hoi hartzunen. Hoi hartzunen, bai. Bai, akagu udalak eman zigun lokal bat konpartitua beste talde batekin. Bai? Eta bai, behaiekin haitzen gagu gure gela bezala akagu, eta hor guri haiten dugu, eta behaiek behaiena. Zenbat, astian zenbat bi elkarte zeate? Askotan? Ba, Guain ez. guain gutxi Guain azterketekin azterketetan, hoi da. Mino, berez normalean baztakit, aste bururo eta ostiraletan, eta aste barruan akaso ere bai. Gero notak pasten da notekin, mino, bueno.
Hola, nola? Batzuk beste bino beto. Notak, geho, pues, bajoia, bueno, ez enportik. A ver, hori institu lertu, zeratik bajoia. Denboa azkenean segun zertan Oia. invertitzen zuen gehiago gutxio, ba. Ados. Bueno, eta zuen abestiak, ze kontatzen du, zein jartzen ditu letrak? Hoiek ez di harrapatzen nun baitetik eta errepikatzen, hoiek zuenak Ez, dira ez, uneko oi. un, ezta? Bai, hoi bakoitzak beria egiten du, esan dugun bezala, orduan produktoria jartzen digu base bat, eta orduan momentuan jartzen ga mikrofonoakin, piztego autotunia, eta probatzen juten, eta sin más, askotan tarareatzen, bakoitzak bere moduak, lehenengo igual tarareatzen zu, eta gero metrika horren arabera letra jartzen juten, batzutan gehiago pentsatzen zu, bestetan gutxio, eta hoi, normalin atetzen dena momentuan. Eta hor badago baten bat pixkat artifizialana eta besteana jarraitzei zue, o danon artene bai moldatzen zue, ose? Bakoitzak normalin, bakoitzak beria egiten du, eta hoi, zuk Bai. idazten zuna, zuk kantatzen zu, eta hoi, hola, xe. Ona. Ba, igual pues, elkarri esaten dugu, ba, nahi etzai gustatu hemen nola intzun, do hemen beste hola ingo nuke, do... Egongo bat beti mareatzen da ona bestia, ez da? Bai, bai. Ezin da esan. Ez da esan, ez da hemen. Ez. Ai, ama, ona, bigote. Bueno, nola zuazten marrubi hoiekin, ondo, ez da? Bai, nik uste erdiak intxu. Usaia, errazio marru bilana egia esan, Fresko daude, bai? Bueno, hemen inberdetena da nik hau ondo urtu, bestela, ez bada ondo urtutzen, gio horrea botatakoan bai ez dala urtuko. Orduan, hemen egon berdana dau beste 10 segundu eman berdiziot, mikro guinean. Eta letretan ze jorratzen dezue, ze entzungo deu? Bueno, azkenean gure adineko dozin adolescentek dazkan gatazkak o barruko perladak botzen txugo, aldu gaitzen igual maitasunataz, o pues, zerbait igual abstraktoa, pues, gure barruan dazkagun kezkekin, kezken inguruan, eta hola. Zuzenian esan gabe igual, ez? Ba ez dakit, guain justo ata dugun EP berrian deabroakin lotu itxugu gatazka horiek, ez? Oia, bai, metafori, nik uste Eta zer dakazu deabruakin, a ver, kontau nahi pixkat hori, a ver. Ez, pentsatu genuen deabroak igual interpretazio diferentiak izan ditzaketela, hola konzeptu bezala, eta esan genuen, pues, album konzeptual bat, deabroa gai bezala. Eta orduan, igual, abesti batean deabroa neska batei deitzen jozu, eta beste batean deabroa zuza, hola. Eta orduan pixkat bakoitzak bere historia aldikatea bertatik, ez da? Bai, eta gero bakoitzak nahi una ulertia, Batzutan de bai oso abstraktua eta galdetzen batzu abestia zerri buruz dihun, ba igual nik sortut nire esanai batekin beste norbaitei beste zerbait transmititzen jo. O beste esanai baka. Hori beti sekak musikak hori, Bai, ez da? bai. Hori musikan partia dek, ez da? Piskat hori danak identifikatua sentitu alizateko abestiak ine bai, ez da? Pentsatzet, oez? Bai, gai batzuk badian, nahiko generalak iten txuguna, beste batzuk. Bai, azkenean beti, dozte klitxe esango dagoeakit, pero maitasuna eta zeakit, askotan hitzeitea tal. Bai, azkenean atatze eguna, are bai, Bai, a ber, azkenean, entzuten batzu musika, pues gero gai batzuk, atetzen zaizkizu hola erreferentzia bezala, eta askotan hortik tiratzegu. Ondo. Zezan dizue etxian, launak, bestiat, derrepente hola musika talde bat hasi, martxan jarri, eta holako arrakasta. Herrian, jendiak ezautu, holtza gaina jun, kontzertotan, jendia animatzea. Hon arte zuek jasotzen zenutena bestia ematea, ez da? Denetik egia sane, batzuk gehienak lagundu, apoiatu herriko, herrian ohitura askondua beti musika sortzeko, eta asko lagundu zerbait inber badar, o zerbait produzitzen do, eta herrian beti laguntzeko ohitura, eta animatu. Bai, a tope, bai. Eta lagunak, kuadrillakoak, eskertu berri egulare bai beti hor daudela, eta... Seria fan número 1, no? Bai, fan, o... Jarraitzaile zultxuak, ez da? Lagunak. Bueno, launak. Hau, iten deuna da nola papel hau, sulfurizatua labea jutean pixka gogorra egotea, eta batutan sartzezu eta ez dakizu nola eman forma. Pixka bustitzen bazue, geho segituan hartzeu forma ondo. Eta hemen ja, horrelaxe jarrita dakaula, guain ningo deuna da, nasketa gana bota, ikusi zue ze gauza erra geldituan, Hau behar duna da guain labian, gehiagin gabe geldiu. Zergatika, kanpotikan gogor xamarra gelditzeko, baina geho, mosketa iten deunian, honek hola segatu behar du. Gutxi inda. Xamurra gelditzeko alegia. Bueno, eta hau esan da, eta marru bikin da, lehendabiziko urratza indeu.
Eta hoen goaz, Durangoaino, bertan da honekin zentrua eta betian asko ikasten dugu. Eta gaur, mituak erakutsiko izkigue, esnekien inguruan. Ikusiko zue, ze baliagarria. Goazen bertara, hau labian sartuko bitartian. Goazen bertara. Kaixo Joseba, Andrea naiz, Durangoko honekin zentrotik eta gaurkoan zuekin esnekiei buruz hitz egingo dugu. Onak diren, txarrak diren, beharrezkoak, ezinbestekoak, gauza guzti horiei buruz. Bueno, gaurkoan hitz egingo dugu esnekiei buruz, askotan entzundalako ezinbestekoak dirala, bestela gure kaltzioa zela jaso aldogun, edo kontrako iritzia bentzun izan du, garela izaki bizidun bakarra, helduaroan be esne bat konsumitzen dagoena eta gainera ez dana gurea, ez? Orduan, zer da egia? Bietako zein da bertxo egokiagoa, edo esnekien barruan ze aukera daku, danek di aukera egokisa, badauz beste batzuk aukera hobiak beste batzuk baino. Egia da orokorrian esnekiak eskaintzen duzkoena dela batez be proteina, dantzak eta kaltzioa, hortaz, gustoko izan ezkero eta kalte egiten espadozku, aukera egokia izan alda esnekia konsumitzea ala nahi badugu, baina ez dugulako nahi gure ideologiagatik edo kalte egiten duzkulako badauz beste alternatiba batzuk eta behar izan horrik asetu aldia. Beraz, esnekirik gabe bizitzea posible da, baina beti be hori, pertsonaren nahiak hartu behar dira kontutan. Esnekien barruan zer sartzen den galdera oso ona da, ze gaur egun goa supermerkatuetara eta hor sekulako pasillo luziak daku bai hotzian eta baita giro temperaturan. Esneki kalitatezko modura gomendatzen duna, izan alko zan esnea edatekoa, gero jogurtak be aukera egokiak izan aldia, baina jogurren kasuan garrantzitsua izango da jogurtak naturalak izatea, bai? Ze gaur egun gehiena esaporedunak dira, eta horreit eukitzen dago edo azukrea, edo bestela edulkoratzaileak, eta horregatik ez dira hain interesgarriak. Hobe da hartu jogur natural bat, eta fruta batzuk gehitzea, zapore bat eman nahi badiogu. Eta gero bai, griego motakoak egia da, gantz pixkatxo bat gehiago dakoela, azkenean nata gehitzea xaue, baina alternatiba hon bat da baldin eta zure gainontzeko elikadura ondo egokituta badau, eta gustoko bozu, igual azetasun gehiago muten dutzu. Orduan gukor jolastu egiten dugu perfilaren arabera. Eta gero ikusten dugun zapore duna honeik, hor danetari topatzen du, baina normalian egia da azukretan nahiko aberatzak diala. Eta gero, oinain modan dauzen proteinazko jogurrak eta bai, alternatiba bat izan lehizke, baina kontuz, hemen ikusten duzuen moduan, hau adibez proteinazkoa da, baina zapore duna berdin. Orduan, beste gauza batzuk be kontutan hartu behar dira jogur bat aukeratzeko momentuan. Eta gero, gaztaien kasuan bai, alternatiba ezberdin pila bat dauz. Egunerakotasunerako, adibidez, mozzarella, feta edo gazta freskoa izan lehizke alternatiba egokiak, eta, bestela be, adibidez, gazta onduak alternatiba on bat badia, baina egia da, kasu horretan, nutrienteak pixkatxo bat konzentratuago dauzenez, hobeto dela ez hainbeste egunerokotasuneko kontsumorako. Esneari buruz gero askotan egiten duzkoen galdera bada, ia zein dan aukera egokiena, ez? Esne osoa, erdi gaingabetua. Egia da hor lehenago korronte bat egon zala, askotan gomendatzen zala esne gaingabetua. Ustez, esneko gantzak oso interesgarriak ez ziala pentsatuaz eta desberdintasun energetikoagatik. Baina gaur egun ordea ikusi da, esne osoak dakon gantza azea izan arren kalitatezkoa dela eta gainera esne osoa konsumitzen danean askotan azetasun sentsazio handiagoak lortzen diala. Orduan korpiliman gentian esku izten du erabakia. Bai aipatzea, esneko gantzetan aurkitzen dugula adibidez, D-vitamina, beraz, esne gaingabetuetan edo esneki gaingabetuetan ez dugula vitamina horren absortzioa erraztuko. Eta gero bestalde batetik aurkituko ditugu edari vegetalak, bai? Edari vegetalekin gertatzen dena da, izan dira produktu bat sortu dena, baina ez gure behar izan nutrizionalak asetzeko, nik esango neke gehiago sortu diala gure behar izan organoleptikoak asetzeko. Hau da, gauzoituta igual, gozarian likido zuri bat hartzera, postre moduan goiarakin jaten den beste olako zerbait solido eta zurisa jatera. Hortaz, edari vegetalei dagokionez, topatzea nahi duguna bada, esnearen konposaketa antzerakoena dakona, egia da ikusi dela proteina iturrietatik sojaskoak izaten diala antzekoenak, eta gero interesgarria izan leke kaltziotan aberastuak izatea, olaia ziurtatzeko pixkatxo bat kaltzio behar izan horrek. Danadan beste elikagai batzun bidez be lortu aldula.
Eta egia da askotan, lehenago korrantetan beti bakarrik jartze zela elikagai batek eskintzen dozkun energia edo kilokaloria kopuru horreian arreta. Baina gaur egun ikusi da ordea askoz be garrantzitsua dela elikagai horrek ematen dozkun nutrienteak edo dentsitate nutrizionala zein dan. Ze kilokaloriak bestela batutan hutsak izan aldia. Nik askotan hau azaltzeko kotxe baten adibidea jartzen dut, eta azkenean da, imaginatu zu dakotzula kotxe bat diesel, bai? Eta saltatu dauela pilotoak, bai? Reserban sartu dela. Zu gasolindegira joan eta gasolina botatzen bazatzu, pilotoa desagertu egingo da, ze depositua bete da, bai? Hau da, kilokaloriak sartzen baduzu, azetasun sentsazioa lortuko dozu. Baina kotxe horrek arrankatuko dau? Ez, ze sartu zatzuna ez da kotxe horrek behar dauena martxan jartzeko. Bueno, eta espero dut, urrengo erosketan esnekiak edo edari vegetalak edo produktu vegetalak kontsumitzeko orduan kontutan hartzea gaur egundako irizpideak eta batez be fijatzea beraien kalitate nutrizionalean. Eta bueno, guk hemen jarraituko dugu honekin zentroan Durangon lanean. Eskerrik asko! Haupa, Andrea, mila esker, zuen aholku bati, aholku baino gehiago dira, hori da jakiteunak ea guztia, ez daki nahi, ez da? Eta egia esan zenbat mito dauden da zenbat histori, eta askotan, gauza batzuk ingelditzea eta ez dira egileak. Eta eskerrik asko esan dezunagatik, eta hurrenare, sai ongo gea zuen aholkuk entzuteko. Bueno, gurian jarraitu behar deu. Hemen behar deuna da, pastela ja labendak hau, potoluen hain deu, eta hori jarraitu behar deu, frutuk botatzen eta goxatzen. Inbiar deuna da, laranja eta lima raiatu. Raiatu ostian erditu moztu zukua eta ere bertara botako dugu, bale? Eta zu arrautzakin jarriko zea banatzen igual, ez da? Bai. Bale, ezin hobe. Venga, ingoken nadek. Betu, nik leheno esan dut, hemen bainatxo banekan, batentzako infusio egiteko, eta bestia mamilatea, eta pastelai botatzeko. Baina, nola mamilatea dio honei, guandikan honek izton aroma daka. Eta hori erabiliko dugu esnia infusionatzeko. Eta zue baldakizu ez dan vainillan kabiarra. Pasa bendikan nola biatza. Pasa. Ike pasa. Eitu. Eta olain. Ikusten dezue pepita horiek txiki nola dian? Benetako helatuan, vainillan adianian beti pepita horiek egon behar due. Eta ikusten zuen ze gauza egarra, horiek kabiarra. Eta gaur erabiliko jau hau infusio egiteko. Bale. Peixkate akusten egin, gaztiak eta bilata akusten egin, saiatzen akusten behintzat. Bueno, eta egin behar deuna da hemen, esan dakoa, batek raiatu, laranja. Eta beizak, hemen truko bat emango jatu. Egin behar dekenaek, betu hau gainen jarri ja, eta raiatu berren, beti leku berdinean, zehatikan txurillateatzen aztek eta txurillatzen gomenu. Orduan berdek, beti giratzen jun berdek bizkaz, bale? Gusten ni hemen enaukera pila bat indiatela, baina ja hemen diko nean jun hauk. Bale? Venga, ire kontu. Aurrena laranja, gio lima, eta egin behar dekenadek, zuringo glagan, eta hemen gorringuak, bale? Bale, a ver, moldatzen. Venga, hori nahi nik ikusinik eta. Erraz moldatuko haiz. Beizak, truko desberdina zaudek, nahi nik bateak guztia? Betuzak, Batek, hartu, eta hemen euki. Gora beira, egiten dek iriki, eta utzi zuringo eroritzen. Buelta mateiok, botatze bertara, eta utzi zuringo eroitzen. Hemen kontuz, eta zuringoa eroitzen jutek. Eta halako batian, gorringoa garri zekau. Bale? Bale. Hoixin biardek. A ver, Venga, lasai. Puskatzen meak askar bota garea. Bale? Venga, hemen esnia. Eta esne gaina, badakau infusionatzen, bainillatxoakin. Venga, esino begoaz. Ai. Arrautza, txilibitu baina arrautza entzegit, Botarea hori, botarea. Venga, hori asala bera. Venga, beste aukera bagaketa. Bueno, gurien jarritu berdo. Bueno, bigote. A ver. Jarri zatente. Oidek. Iriki hor. Hau txingo da. Euki. Oiden hausi. Venga, bestea pasa. Bueno, txilibito izena nundik anatea zuek. Botarea guain. Vale. Nausi, oso ondo indek. Vale, urrengoan egun arrautzekarriko izkia da ondo iteko, Venga, esku garnitzea, unai horrea. Venga, oso ondo, miko buena marrea reindiu gaurkoa. Venga, hau jasin berdi bemendikan, a ver nola jasotze joan. Bueno, izena nundik anatea zue? Chilibito Records. Eske, hoi, egia esan pixkat, zera da, betik berdina kontatzegu. A ver, bai, nik ez diatentzun, guri kontau. Hoi izan zen, euki genuen ideia podcast bat iteko, kuadrian. Vale. Eta hoi podcast bat nahi genura.
Eta orduan izena bilatzen eta hola podcasteako, eta esan genuen, ideia pila torri eta zilibito, por la cara. Sin más, zilibito, no sé qué, zilibito. Eta hasieran izango zen zilibito podcast, izena gustatu zigun, eta gero hasi ginen pixkat musikakin eta hola, eta orduan, pues, esan genuen, a ver, pues, ya dakagula hoi, kambiatzen jogu podcastetikan rekortzea, eta hortxe. Eta hortxe getitu zen. Hortxe, bai. Vale. Ni Chilito Records, La Polla Records, esaten jau, hauek euskara, tu alditu La Polla Records sekuak, Chilito Records. Galer izan dute. Venga, hijo nahi hauek erditi mosten da horrea botatzen bai, bale? Eta hauek bukatzeitu genian, abilakine berdina ingo, bale? Hola. Venga, ondo. Hau, itxo nahi, gauza tingo jatorrea, nola hor zuringoa erori zeigun da danetikan, pixka pasatuko jago emendira, bale? Erditikan, ez? Oie, gerditikan moztu, eta bertara bota. Bueno, ondo, naranjai, ondo aia iziten, Ezin hobe, naranja hori listoa, guain hartu lima. Bai, hautziko. Guain lima hartu. Oso ondo. Bueno, eta kontzertu aldetikan eta nola juntzan? Eundoko arrakastare, bai, ez da? Bai. Bastante Maketa ongi, irabazi eta nundik noa ibilizate, zenbat holtzetan ibilizate ja? Maketa justo izan zen ikastolatik atera, eta Donostira, eta Donostin bus hartu Bilboa, eta lagun bat gaina kompetizio lehiaketa batetik etorri zen, eta kontzertua ensaiatu gabe egin genuen maketakoa, oso mentalizatuak eta ez? Eta gero ja aurrea beira ata zitzaizkigun kontzertu gehiago lehenagoztia batzuk ina genitun orduan erdi ensaiatu eginen. Eta alare asko dakago ikasteko eta bai ensaiatzeko antola, eta ekaina beira dazkagu parat kontzertu bai Irunen eta Gasteizen eta... Ja itxita dakazu da berri ekainaldia eta udanan ebai zozeukiko zu, ez da esku hartian. Sare sozialetatik eta... Oida, hor zategu... Txilibito Records jarri berdeu sare sozialetan topatzeko edo? Bai, zetakin. Zetakin, Zilibito. Bai. Leku guztietan. Eta zezan behar nizuen, zein izan da joan zuen bereziena, adibidez, hola esatezua, leku hontan egon gintuan, da pasat, izan hona, hauten berri errepikatzen jaun edo... A ber, ez dakit, hola igual espezialena ez, bino, oi hartzungo plazan jo genuen, behin, ze uste dut, oi hartzunen behin makarrik jogula. Gero auzotan tala... Oi, auzotan kenduta, bino, hola plazan behin jogu. Ta, iria esan, eton ez eszenarioikan ez ezer, lurrian jo genuen ta hola, bino, eske... Pasabat izan zan. Bai, kriston ongi, oza... Herriko lagunak, eta... Bai, ikusten zunean jendia apoiatzen ta hola, eta ez dakitzuk, zatentzu geizteko, eta dena jetxiteia. Eta hor duen denak ustentzu agatxatua, eta nik uste dut. Venga, ona. Bai, eta goi igual beste kontzertun bat, jutentzana esperantza asko gabe, eta gaina toki hontan, eta jendia ez dakit izango den, eta batian igual kriston sorpresa eta kriston bolua, ez? Eta batzutan alderantziz, kriston esperantza eta kriston bakoia. Eta hori ere bai azkenean, asko kalian, aretotan, edo nuen ibilizate? Normalean festetan eta hola izaten da. Kanpoan, ez da? Bai, areton batian. Areton bai, oia. Eta hori azkenean kanpoan danean, bai, guraldiako laguntzeu ez du laguntzen daulako gauzake bai zer ikusia segatek, ez da? Bai, guraldi... Ez, goeki guraldi txarrik egia. Ez, bino, topagunean adibidez, bai, izan genuen hola... Pues justo grabilan zen eta hola, eta nahiz akarpa egon, pues ura sartu zen azpitikan holako mobila bat. Eta dena, kriston txark, oza, piztina olimpikoa ematen zuen horrek. Galatzaia eta gero superrondo, oza, atazuten ura eta hola eta aipagarria. Bueno, eta lekun bat hola esatezuna, gustatuko zitzaigun hemenien egotia? Nei oi hartzungo gure herriko jaitan, oi hartzarraga, eta hor gustatuko like jotzea, eta printzipioz San Estebanetan oi hartzungo jaitan jotzeko asmoak agordun, hor herrian. Dena ongi jende aurrian bere xarmasegak, ez da? Bai, herriko jendeak inta. Eta hor, adibidez herriko jendea jungoitu, kurason jungoitu, gaitona monak, bai, igual, ez da? Amonak gerrilla, moitzen jarriko dituzu, ez da? Bai. Zezatik amonak entzute izien zuen kantuak? Nire amonak zatu, bai. Gustatzen zait zure rapa ezagitze eta kain erakutsia bestiak ezagitze eta, hor gabiltza beti. Ondo. Bueno, hau betetena da zugria hemen gorringo eta bota. Hemen infusionatzen dakau ia bukatuta. Eta gero justu jarriko iragatzi eta bestea botatzeko prest. Vale, hor, zoazte, ezin hobe, Bai. Hoi betekena bi hoiei zuku atea. Lima eta naranjai. Bai, erditi moztu eta hor dakak zumera. Eta bertatik zuku atea eta barroa bota. Eta inbierdio zuena dare bai,
hemengo azukrea bota. Orduan, ja, raiadurak fuera, hori fuera, eta ja, frutu guztiak, da gauk izton itxura hartzen. Emango izuak bi goiara denan hasteko zukua botatzen jo zuen, bale? Hemen dazkazue, oso ondo. Eta ego gainean esne gainean jarriko zio, eta ezin hobe. Hora alde batetik, pastela jango jau, baina frutare, bai, denetik jan berda. Ekilibrau. Bueno, eta zuen kontzertuak, nolakoak izan gara, eundeko festa montatzen dezu hor, ezta? Saiatzen gara, batzutan, egia da, guantxe, dura gutxi hasi gara eta hor duen guendikan asko dakau ikasteko eta hola, bino. Nik uste moldatzen gara, eta jendea azkenean motibatzen gu bezain beste edo gehiago inkluso, pues, eske bena, ez dakit. Festa inda dago, no? Bai. Eta normalen bakarrik handa jotezue, o beti norbaiten telonero, o bestiakin, o nola tokatu zaizue? Bueno, denetik, oza, batzutan igual jotzegu guk eta jazta, igual herriko jaitan, ozakit, erromerio batekin, o segun testu ingurua, eta saguri eramate guten herrira eraman ezkio, Da ona da hola, lehenu oberuo, gizton aliatuko zue. Saiatu bai behintzat. Ondo. Eta BBK esaltzi joazten zuek, BBK Lifea urten, hola, areto ondi bateago, guak inoengo zeate? Bai, saritako bat oizen, maketa lehiaketan saritako bat. Mino, justo ikasbidea jakin batxilergo bigarrenian gaude eta orten bukatzen dugu, eta ikasbidea jakin koizitzen zigun. Eta justo bukatzen, oza, ordaindua genuen zati handi bat. Eta ez dezu ezkau KitKat ikasbidaian edo BBK urren urteako plaza gordetzeko zerbait lotu ezue, bilaketa. Bino, azkenean guk kriston ordu pila eskain izkiogu eta eskaintza izkiogu gure egunerokoan musikari, eta bai pentsatzegu gure bai ondo torko igulare bai pixkat de bai nahi dugu nahiteago gure eske, gure lagun guztia ikuztetala eta aitzakia sonatzu minio ez da, kriston Bai, pena da, eta bitan ezin da banatu pertsona bat, ez da? Hola xe. Eta aukeratu imierdea bizita honetan gauza gala dia, eta zue aurrena, noa zuazte ikasbidea, zeizat ikasten? Ikasten. Bai, ikasten. Holandan, eta non ibiliko gara, Europan tola, Bai, oida, uste dut. Elkarrekin, ala? Bai. Oza, ez dut. Berdina izate ikasten, oze? Ez, bino ni hauekin jungonaz, kuadria guztia ikastola berdinean du ni izan ezik, praktikamente. Eta ze ikaste zue, a ber? Nik letrak, eta horren gortian gazte izearo juteko asmoak, euskal filologia ikastea. Ez dakit, nola ingo egun lotzeko. Ze hona, Jainkoak. Jainkoak dak. Eta irekazua, zeitek? Ik batxiller artistikoa egiten du. Batxiller artistikoa, hau degago, artista baria. Ona. Bueno, horrea, azukria bota, eta dena nazten hasi, eta izukua dena bota barroare bai. Dena batean gaut. Baina, ekenan, abe gerdila bota, gainezka eziteko, zemotatea da. Venga, hoi bota. Hau dena, deuna botako. Bai, bota dena. Bota dena, eta gero, ja, hasi egin azten, eta zumuare bai atea, laranjana, eta hori bai bota. Eta, pio, eta horreatu dugu hemen, Natrila sakinda dazkau, hemen eundoko tutin frutillare indeu, eta labian dakaun pastelai, eta jo gehiagik gelditzen, Etu zeitxura hartzen nahi dan, lagunak? Uste zue? Jode. Eta, hau, behitu, guain nola ite jot? Eta hola, hemen behar du, beste 5 minutu emango eskilau, maia seituan kanpo bateako dugu. Eta, bueno, ingo deuna da, bitartean erreportai bat ikustea juna, ados? Vale, erki. Kruasanak guztoko dazkazue? Bai? Ba, flipamen gozue. Eoni bekzea jungo gea, Bilbon dao, eta kruasanak egite ditue, era guztitakoa. Guazen ikuste. Keze Joseba, zelan, ni Jokin San Jose ditzen naiz, mi Top Burger Instagramen eta TikToken, eta bera Jon Gris da, Eoni Beixeko arduraduna, eta gaur erakutzen nahi dizut Bilboko kruasanik berezienak. Etorri, aber. Pues Eoni Beik sortu zen orain dela hilabete gutxi, abenduaren erditik edo, eta sortu zuen Jon Grisek, ze dator Venezuelatik, eta bera berez da sukalderi profesionala, eta bai dauka catering moduko gauza bat, eta hau da beste proiektua. Pues hemengo berezitasuna da, ikusten duzu moduan dira kruasanak. Bueno, eta zergatik dira bereziak kruasan hauek, daukatelako bi nasketa, bai Europako estiloa eta bai estilo tropikala, ze honen betegarriak bai dituzte Europako kontzeptuak eta igual pizkat karibinago diren marakuia edo horrelako janariak bezala.
Gaur egun eskaintzi dituzte 15 bat zapore, adibidez pistatxo, marakuja, oreo, lotus eta horrelakoak. Baita ere aipatzeko da, jaun hilabetero saiatzen da asmatzen zapore desberdinak, adibidez mangokoak edo kitkatekoak. Gaur egun bezeroi gehien gustatzen zaizkien zaporeak dira cheesecake, marakuja eta niretzat bai gogokoena pistatxo. Orain nahi baduzue joan gaitezke lantegira ikustera nola egiten duen Jonek horrelako croissantak. Pues ja da lugara lantegira eta oraingoan Jonek egingo duena izango dira 3 croissant mota ezberdin, marakuja, KitKat eta pistatzezkoak. Ikusten duzuen bezala, hemen daukagu masa hartxitua eta honen berezitasuna da legami freskoa eta honekin batera daukagu gurina, azukrea, gatza eta horrelako gauzak. Hasteko hartuko dugu masa eta sartuko dugu laminadoran gurinarekin batera egiteko kapa, horrela zabalduko dugu eta ondoren aterako da horrelako jaldreadoa. Egunen zehar saltzen dira 2000 croissant, baina badaude horrelako errekorrak 3500 edo saldu dituztela. Eta gainera, gero eta gehiago, ari dira saltzen. Ondoren, 8 kapatan sortuko dugu eta horrela mailan jarrita irukitan egingo ditugu croissanten forma emateko. Betidanik izan gara croissant zaleak, baina orain Jonekin batera askoz gehiago. Horren ondoren, labera goaz eta 20 minutu itzaten dugu ja ateratzeko. 2 tamaina daude, batez ere dendan, bat txikiak deitzena eonitos eta besteak eonon. Epeltzen utziko ditugu croissantak, betegarriak sartzeko gure kasuan KitKat, marakuja eta pistatxoekin. Eta bukatzeko jartzen dira apaingarriak eta ja jateko prest daude. Bueno, Joseba, hau izan da dena, espero dut gustatzea eta hemen dituzu atera diren croissantak, marakuja, KitKat eta pistatzezkoak, eta badakizu non gauden. Eoni Bakesen, gaude Alde Zaharrean, Plaza Berrian eta Ertzia kalean. Agur! Agur! Ai, ama, bigota, hau pasuek eta hau pasuen croissantak. Ai, ama, croissantak ez dira egunero jan bihar, baina noizen behin goxatzeko janin bihar dira, Horrela jarraitu, goxatzen denoi, eta zuek eba ikustea goxatze zuela, hortxe jarraitu, hojaldriai ematen. Bueno, egongo beha eta gurian jarraitu berdu. Hemen indeuna da, pastelatea, eta ostutzen utzi dugu, bakizue telebista magia iteula, eta hotza egon behar du moztu izateko, bale? Gero hemen, hauek ostutzen dazkau, behar deuna da, bi gauza, bat egin behar dudana, hori ondo naztu, eta beste bat egin behar ditena da, esne gaina arrotu. Hemen dakat esne gaina, bale? Barilla, hor bakat, hemen bakat beste bat. Eta zutako bitako batek, behar duna da, hauxe arrotu, bale? Heldu? Ikusi zuen nola jarriten ozgailuan? Zeratik, izozgailuan malin bado, errexago arrotzen danata. Behotzen hasten bada, gero kostatu ite zaio. Eta hemen nola platuan eguzkiak eta arkila eta bestia da hon, eguzkiak baina arkila bai. Bueno, bota hemen azukria, zuk arrotu, eta hik oidena naztula zaila zai, bale? Eta ni bestalde jungo naizena da, pastela mendik ateatzen. Bueno, eta aurten, zein behar zu, ze proiektu askazu aurtengo urtean? Ni pentsate, zuen biragin eta historiekin, ikasketak aurre atea. Saiatuko, bai. Urten dakagu proiektu berria, dela gure bigarren albuma, hasi ginenetik-an. Eta disko berria, ateko dugu fisikoan lehenengo aldiz, ez dugu ezer atea fisikoan ez ezer. Eta ja nik uste dut, beste pauso bat bezala, dena hobeto egiten saiatzeko, eta nik uste dut gehiago aigala, denbora gehiago aiogo eskaintzen, lan pila bat doatzean, eta dena profesionaltasun gehiokin bezala, esan berda. Deabren doinuak deitzea, eta bai, Deabren doinuak da abesti bat induguna hoi hartzungo beste bi musikarik ingo baino zarragoak, eta abesti hoi ja eta genuen adelantuan edo aurreapenian, indugun epian, ez? Indugu epe bat aluma aurkezteko, eta abesti nagusia, Deabren doinuakei, bideoklipa inogu. Eta helburua da, Durangoko azokan aurkeztia diskua fisikoan, eta gero igual beste zeuzeitu. Maketa lehiaketan aldezue parte hartu, o ja bedatuta zaudete? Ez, behin irabazitu honak, ja txanda pasa igual, ez da? Ez uste dut guk ezin dugula hartu. Esango nuke ez. Bueno, deken behin irabazekenek, igual bol txiki jakak. Errexago ibiltzeko, honea botako jat, Ez, betuza, botasako honea dena. Eta inberdekenadek, hau dena ondo arrotzeko, izak, Zeratikan, hola iten badeu vuelta eta vuelta eta vuelta, kosta ingozako.
Aizia sartu berdiko barruan, bale? Une hor, hola. Burbuliak ikustetu nola diteian? Vale. Hola. Gau askotan esatia, baina hola eskumutorakin. Nekate izan nian zorbaldakin. Eta gero gorput guztiakin, bale? Eta gero berrio voltatzeiz eskumuturrea. Bale? Venga, ire kontu. Vale, hoi listo, eta horre ze, itxure hartuik, Bai. Bueno, hori ondoengo ban, hor ustia, ordu pare bat, gustatzen. Baina, bueno, oain, nola hemen gauden, bakoitzantzako bat prestatzen jungo eiz, bale? Vale, eta zen bat jako jo. Bota jok, ia gora gio nata pixka jarri eta listo, bale? Venga, ire kontu hori. Eta nik, beste platerak arri berde, bai, pastela mosten jugun ez txerek itxarraka. Bueno, ordu, bazkazuela zer eginak aurten gore bai, ezta? Bai. Ondo. Eta, pentsatze, eta unten ere, jungo zatela Durangoko azokara, eta jende mordoan goala zuen diska nahi hartu, eta sinatu, eta zuen izautzeko, ez da? Ez da git. Espero. Seguro baiet. Bai, guain guk urrutik ikusten du gure bai, guain burua udaran dakago egia esan ikuste. Eta urrutik ustegu Durangoko azoka, minoi, ilusio handiak jugan ikuste. Orduan, diska berri hontan, oso antzeko gua izango da, gauza berri desienten nahi duzu esartu, o nola zoazte? Bueno, aiga, ez dakit, duendikan abesti asko iteko azkaguk, eta genero berrin bat beti sortzu. Bai, nik uste aldaketa egon dela aurreko lanetikan pixkatenean do aldaketa. Genero aldetikan ere bai nik uste dut gauza berriak aigala probatzen taola, eta bai. Nik uste dut genero variedade handia egongo dela, diskoan. Zenba kantukin ningo zuen, guan digan ez dakazu hori itxitare? Eskitxia ez, pentsatzen dugu 12 bat abestiro, izan dela, 11, 12. Hau aida arrotzen. Bai, ikusten guain ez da izartzen, ez da izartzen, ondo aia, ikusten guain dauda, semi-montada ditze zaiuna. Hau izango zen kafe Irlandez horietako bateteko ez zinoi. Oain beste erdia, nekatzen nahi aldatu zakezku da. Eskerrakin ja, eskubiakineko. Baina ez diat, ikusi gorputza moitzen, Vale, hau listo, hau ere bai. Bueno, eta pena, ez tezuela ekarri gaur hemen tinglau guztia guri hemen abestia arba botatzeko, ez da? Bai. Egia esan autotuniak inda listo, ez da, gitarra junda abestia, oza, nahiko tinglau bihar dezu, ez da? Bai. Oza, minimo bat, bai, oza, ordenagailua, eta berez moldatu alda, intzeo ze kutre egiteko, bino, bai. Baina kutre egiteko ez gauden, Ez. Vale, hemen txe, harri beretena nik hau ja dotorotzen jungo naiz. Negatu ala Ez, haina. Ondo aiz. Vale, oiek listos eskau, iru razio egin da. Eta hori, azkenengo menegoa emaiok. Venga! Venga, abesti txiki bat ez zezue botako hola, zerbait hola, mapateko zerbait, edo? Improvisazio. Batzutan mateko improvisatzeko, Hore, bontxe den lagunakin. Bueno, eta esateko men jendia, inundik nue biliko esaten, leheno hasieran esan dezue, baina gu jakiteko, maiatzan ekaina esan dezue bilekutan. Nune hongo esate zehazki? Ekainan Irunen eta Gasteizen printzipioz. Vale. Eta gero... Nun biliko gehiago. Apuntatu azkagu kalendar batean, eta bai, oza, ezakitu, hendikan torko zaizkigun gehiago ez, minoi, oza, azkagu, eta gero uztailean ikasbideak endutare, nahiko beti, estigarragan, eta ez dakit, nun gehiago. Eta, oixe, oza, sare sozialetan eta beti... Beti egon goia hor, ez da, prez. Nola junbertzeate urrutiena, o juntzeate? Euskal Herrikatea altzeate? Ez? Ojalá. Guain goz, lastia zeate eta guain dikan lasei hone. Vale, bueno, hemen, ja ikuste zuen, beste azkenengo meneo hau, eta guain kontu zibili bera, ikuste zuen nola montatu da, ez da? Hemen jarraitzen badegu arrotzen, bertan bera gelditzea. Eriotza. Bai, eriotza ez, bakizu ze sortzean? Ze sortza. Ez negainakin, gurina. Eta egiten da moztu, eta gelditzea grasalde baten, da suerua bestian, da gero egiten da gurina, baina gaur ez du nahi gurinikan, bale? Venga, hemen jarriko dugu horrela, xe. Goiara kada pare bat bakoitzai. Oi, amo, jarren digu horko bai, Venga, zue jarriko izuetu hori, venga, jarri horietako bakoitzai banderita bat. Vale? Oso ondo. Banderita jarri jok, oso ondo. Zino be, haue bakoitza ire, botako ziotenek gainetik ganola natila pixkat. Eta indiu, bikote gaurkua. Bueno, beste bikotea esan adiote, hau, pixka botengo zuten ere bai. Oh!
Ez dago gaizki torten, ez da, eh? Ez. Osua dana, oso. Bueno, launak, ea reindila gaurkoan, hemen bakoitzantzako gaina 3 normalen izte egiten, gaur ondo portatu nago, Bueno, bi esker zui horre oteatik, eta zuek urrengo ere taldekideak ekarri, eta ekarri aparato guztitak izton aliatuko jau, bale? Bai. Venga, eskarrik asko hemen oteatik, Zuri. eta aurren arte. Agur launak. Agur.